kaixegunan. Enne badazte pasio luzea kaixegunan. Ai ama, banoa, banoa, hankamotza. Banoa, banoa. Kaixegunan. Kaixegunan. Egunon kaixo. Zure ondoan izan ez zaitugulako. Bueno, kaixo egunon. Vale, a ver. Ongi etorri EH Bilduren bigarren kongresuaren itxiera ekitaldi honetara. Ni Araceli Diez de Albeniz kerejeta naiz, experta bat. Horrekin nahikoa da, esatea. Bakiz ez behitxatuko zuten kerejeta kurekin. Bueno, saiatu naizka jartzen, baina orduan zatu dela kerejeta. Eta nera magsatzen duen bezala, txakurraren bibolina. Ez. Bueno, EH Bildu kontratatu nahu azken 10 urtetako balorazioa egiteko. Asko aldatu gera 10 urtetan, non ginean duela 10 urte, ni seguraski pedo. Orain, oraindik ez. Ikusi beharko da. Baina, bueno, denok evoluzionatu dugu modu batean edo bestean, goazen ikuste adibidez, Oskar Matute. Oskar Matute, mentxe daukagu, lehen eta orain. Igual dago. Asko jota ie txuria, baina bida ez dela aldatu, postura ere ez dula aldatu, bida. Bida? Ez aldatu. Baina hemen ikusten da EH Bilduren balio importante badela ezkerrekoa. Ez dut nuberak, ezkerra naiz. Ezkerra, ja fisikoki ari gara esaten komunikatiboki oso interesgarria da. Guazen ikustea Bakartxo Ruiz. Eta hemen. Bakartxo, eta orain. Bakarri jakin daet nora begirari zinean, Bakartxo. Gero esan, gero. Vale. Baina ikusten da hemen, Bakartxok evoluzionatu duena, arren ikusten dira hemen esentziak. Hau da, jertxe iguala. Hemen ikusten dugu EH Bildu zer dela ekologista, berrera bilgarria, berdea gera. Osondo, Bakartxo, zurekin, komunikatiboki power. Guatzen orain, miklotero. Jurruaren ordezkari nagusia, lehen eta orain. Piratak. Mikel. A ber, hemen, bakoitza aurrera, bakoitza aurrera, atope honekin, ikusten da EH Bilduren nundik datorren ere. Denok pasa dugu epokau. Osondo, Mikel. Hemen ikusten da ideietan finkoa, ere, dela EH Bildu, osondo. Guazen orain, Maior Garramirez egin, bida, hemen ikusten zaio horpegia, hemen ez. Ni baki segertatu zaio Maior Gari. Berari izan zen aiotako bat esan zuna, pandemia amaitzea moztuko dut. Ja, denok uste genuen, hilabete iraungo zula honek, ezta? Ba ez. Baina hemen ikusten da balio bat oso interesgarria zer da, erabaki bat hartu eta ondorio guztiekin aurrera. Maiorga, ni zurekin nago, por si acaso, jun koletero batzuk erosten. Guazen orain, Arnaldo, tegirekin duen, zegoen Arnaldo duela 10 urte. Ja, bateragune, txalobero bat. Guzti horiei eta prozesu guztietan dauden kide guztiei. Baina, Arnaldo, hobeto zaude, bida! Ze ondo, ze pozik, Bai, Arnaldo zer ordezkatzen du? Memoria eta burruka, zen ja urtetxo batzuk ere baituzu, Arnaldo? Eta guazen azkenik, Maiale. Beda, men. Eta beda orain. Igual dago. Badago ezaugarri bat ez duna aldatu inoiz, eta mesedez Maiaren ez aldatu zure ahotsa. Ze euskera, ze bustidurak esateko modu, ez dut. Nire lagun bikoizlari batek beti esaten du, bida esan du, ez dut. Zer horret esatuko luke Maialenek, balioz interesgarri bat dela euskera. Berdon, Maialen, nizurekin, nizurekin, osondo. Evoluzioa ona izan da, EH Bildurena, bidamen gaude, bek! Beken, luxua aretoan, hemen txegaude, bengo bat ikonturatu da Bilbon indarra jarri behar direla, EH Bildu, osondo. Mertxanda izinean ere hobetu dugu, lehen bilkide berri ematen zitzaien, hau, ditu bi puntito. Ez, hortan hobetu dugu, hemen ja gatoz honekin, hemen txedaukat. Botegi. Haz klik en SMS para enviar un SMS sospechoso a todas las bilkides... Virus, soluzionatuko jazute hau, ezta?
Bale, bueno, bengo a ti poltsen lobi alde batera utzi dugu, eta botellak datoz. Eta EH Bildu konturatu da. Osondo, elegantzia puroa, zorionak EH Bildu. Baina denak ez dira notizionak. Etxeko lanak daude. Batzuk esatearen banderak. Ikurriña, orokorrean, konsensua dago, Nafarroa. Mekauen. A ber. Ez gera monarkikoak. Bale. Kateak ez? Kateak ez? Bale. Macedonia, ez. Bale, orduan, puntitoak berdearekin, puntitoa berdeari gabe, ni bakarra naiz. Gogorarazten diona hau, tresen raia bat. Bueno, egiteke, egiteke, EH Bildu animo. Beste bat, logo, EH Bildu logo dauka, ez dauka, badauka, ez dauka. Bat, biru, lau, bo, sei, zazpi, sortzi, asko. Diseinatzaileak urduri daude horrengo kanpainari begira. Mesedez, hobetu. Hau, neri honek ez zia molestatzen, hola hasi ginean, ez zia molestatzen ari bildu bat, proletariadoa, karo, denei atera diteke simbologia, baina proletariadoa eta baita ere jostunak, simbologia oso femeninoa. Nik hor botatzet, Nik hor botatzet, euskal kulturan erreferentzia maskulinoa asko ditugu, bai kantetan, bai testu liburuetan, baina, etxe bildu, Nik hor botatzet, Gero inazutena, zuen partidua da. Guazen, beste eta urgentena, bera, ulermena, hau zuen testua da. Hau, bale, irakurriko dugu. Herri prozesu autozentratua deritzegu, kanpo faktorea direnak direla garatzen den herri eraikuntza prozesuari. Zaituko naz, buztidura kondo egiten, bale, maialen. Dinamika zentrifugoei gain hartzen dien indar zentripetua sortzen duen herri prozesuari. Estatuko dinamika politikaren menpekoa ez dena. Agenda propioa eraikiz marko kognitibo bere gaina sortzen duena euskal eskalaren baitan. A ber, filologoak berotu nahi balin baituzue, hau da bidea. Ni badakit zerbait esan nahi dezutela. Ena hozi ur zer. Eta badakit euskal zendiari aportazioak egin nahi dezkiogula bat abestian atzetik, eta ni horren alde nago, Baina, karo, nik zen tripeto, ez eta aukitu iztegian. Orduan, mesedez dekalogo bat, ondoan, edo bestela jarri, mertxe izpurua, edo maialen hiri arte hau irakurtzen. Nik erosten dut, bi komunikatzaile zoragarri. Importantea da, Bale, orduan, bueno, mesedez, landu hau, bale, bestiongatik. Baina, bueno, orokorrean, balorazioa, goruntza, oso ondo EH Bildu. Noski baiet, goruntza goaz, aztapena komplikatuak izan zian, bastante lortu zala, lista guztietan, inork ez edukitzea ez da trafiko multa bat. Komplikatu izan zen, baina hortikan gora eta datuak ikustea besterik ez dago, batzuk esatera nola, hor oso gainetik. Adibidez, Araban, herri batzutan PP kanporatu da. Osondo. Samaniegon 2019an lehen alkaldetza lortu zen, Asparrena zuia eta orokorrean bozka kopurua igo eginda. Bizkaian, azkean hauteskundetan 13.000 bozka gehiago lortu ziren, talkatezak, badibidez Munitibar, Elorrio, Galdaka, Durangon, eta Gipuzkoan, 1989 zinogotzi. Bueno, ikusten petatzen dugu. Alkatzeta Astigarragan beraztegi mutriku ordizide bat, eta Nafarroan 320 zinegotzi gehien dituen alderdia, hor, esan beharra dago, eta eudala azdezkundetan 13.000 bozka gehiago, alkatzeta Lesakar, Bizusun, Bila eta Arrabia, oso ondo EH Bildu, zorionak, urte askotako. Bai. Baina, bueno. Osondo, osondo, zorionak, txokolanak bastante ondo, baina txokolanak, esedez? Bueno, ala ere, nire txostena irakurri nahi balin badituzue, egindet, 500 horri ditu, saiatu nahi zuen estiloan idazten, orduan, bueno, zentripeto saltu dut 5 aldiz. Ondo ja ez dakit, pero sartu indet, bale? Bueno, ba, eskerrik asko eta animo. Venga, agur.